jaialdia osatzeko elkartu gara gure auzoa bizia baita. Oso kezkatuta gaude gure auzoari buruz esaten ari diren guztia entzunda eta erakusten ari diren argazkia ikusita. Guk inor baino hobeto dakigu Trinia zer garrantzitsua den auzo honetan. Guretzat arnazgunea da, terraza, turista eta masifikazioaren erdian. Guztiontzat, haur, gazte eta helduentzat topagune izaten jarraitzea nahi dugu. Oso irudi gogorrak ikusi ditugu egunotan eta zuzenean jasa dugu bortizkeria poliziaren eskutik. Ez dugu onelako egoerarik nahi, ez da merezi ere. Mila esker, auzo koloretsua eta bizia garela erakusten alegintzeagatik. Biarte manifa, elkar ikusiko dugu. Mila esker.